Egunon, urriak 10 astelehena, osasun mentalaren mundu eguna. Gaurko egunez duela 75 urte, 1957ko urriaren 10ean, istripu nuklearra gertatu zen Erresuma Batuan, herrialdean izandako larriena. Bonba atomikoaren proiektu britainiarra gauzatzeko eraiki zituzten Windscaleko 2 erreaktoretako batek su hartu zuen, plutonioa erre eta kutsadura erradioaktiboa airean hedatuz 3 egunez. Erresuma Batuko agintariek gertaerei garrantzia kendu zieten eta suteari buruzko informazioak zentsura gogorra pairatu zuten. Ez zuten inor ebakuatu, baina 500 kilometro kuadroko behien esnea ez edateko agindu zuten. Erradioaktibitateak eragindako minbiziaz gutxienez 250 lagun hil zirela kalkulatzen da.